Kaixo, gu Iraitz, Martin, Tani, Aieko geha eta gaur gure Hernaniko hiruleku kutxunak erakutsiko izkizuegu. Lehenengo lekua aukeratu duguna izan da Tilos, Hernaniko frontoi nagusia eta txikitan lagun guztiok eta bar pasatzen genituen denborak ekarri gu hau aukeratzea. Batez ere baloiakin eta bar, hemen lagun asko ditugu eta hoi. Orain ere alda ikusi txikia jolasten eta baita daude taberna batzuk hemen jende asko biltzea da. Aukeratu dugun bigarren lekua da Txosnagunea, hemen hasteara eta gero bueltan bukatzea. Hau da San Juanetan eta Hernaniko beste festa batzun bihotza, hemen lagunekin elkartzea, ondo pasatzeko, hitz egiteko, giroa disfrutatzeko, eta adibidez San Juanetan ere kontzertu ugari egoten dira, eta hemen azken finean da jendea aurkitzen dezuna eta sozializatzen dezuna eta disfrutatzen dezuna udaran, eta hola. Hau da Hernaniko Txosnagunearen bigarren zatia, hemen daude justo ni nagon lekuan txosna feminista, urrengoa da Irako txosna, dara beste talde politiko eta justo ia ez da abertzalea, feminista bai, orduan hemen biak feministak dira, biak gauza berdinak bultzatzen dituzte, eta justo urrengoak biak rugbikoak, eta hemen da pixkatora zati abertzalena eta euskaldunena Txosnagunearena. Hirugarren lekua da Gudarien enparantza, hau da ekitaldi guztien hasiera eta bukaera ematen den lekua, adibidez kalejirak musikoki edo antzerkiak etala egiten dian tokia. Gero daukau Hernaniko eliza nagusia bai, non kontzertuak bai ematean, mezak, no seke, eta hemen bai daukau Hernaniko udaletxea, herria hemendik gobernatzen da, bai juntatzea Hernaniko bi kale nagusiak, Andre kale eta kale nagusia. Eta, hemen azten dira adibidez San Juanetan, hemen itea San Juan zua, gehi Akelarrea, eta holako ekitaldi guztiak hemen egiten dira. Hau izan da gure hiru leku kutxunen aurkezpena, espero dugu pixkat interesoi piztu izana eta asko ikasi izana gure herriataz. Agur!